Udaletxe lehendakaria da, nire iritzirako Euskal Herriak azken hamarkada luzeetan egin duen politikaririk argiena, zintzoena eta eraginkorra. Bere ibilbide politikoan, ibilbide politiko luzea egin du, eta ibilbide politiko hortan lehendakari izatera iritsi zen eta 10 urtez Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria izan zen. Nik esango nuke Euskaldunen erreferentzia bihurtu zela, erreferentzia politiko bihurtu zela udaletxe lehendakari. Bigarrenik, momentu hartan geunden blokeo politiko hartatik ateratzeko oso sendoak eman ziren. Ez da gizten zan, joxuz, hori dela, egun batzuk egon nintzen Guatemalan, Pedro Mikel Etxenik ere bi, eta aurkezpen polita. Egin zioten Guatemalan, eta beak hasi zen hitzaldia esaten. La presentación que me han hecho ustedes es increíble. A mi padre le hubiera gustado, y mi madre incluso se lo hubiera creído. Un momento. Bueno, eskatu diatetak egiteko gazteleraz, euskeraz, eta zentoretan bakarik esateko, peita berriro, zemo oso ondo, nola ikusten hau zuen, oso ondo naholako, igual kanpotik eta horretik, igual, oso ondo naholako. Hori bai, denborazko kanpoan, Julianian, Ojerreriatik, irten ona, nire bihotzan hemen herri honetan deket, ez da? Gaina betiko. Ni herri hemen zoizko embazadero izan honaz betiko. Ni pentsatzen dut, entzatu izan dut Euskalik buruz, Euskal Herriari buruz, geure herriari buruz, asko eta asko hitz egiten dugula hemen barrun eta itxi kanpoan. Eta ni pentsatzen dut kanpoan gero eta gehiago hitz egin behar dugula geure herriari buruz. Honeako, ez txarreako. Eta zoritzarrez, azken bola honetan, txarreako asko hitz egin duten dutuan zehar Euskal Herriko. Badaukua. Berriz, honako hitz egiteko. Eta hori egiten ari naz, mundatzea. Gure herriari buruz, hitz egitea. Zein da nire helburua da, gure herria, Euskadi edo Euskal Herrian niretzako zabirabetxak. Herrie, nire kultura, euskal kultura, eta nire hizkuntza, euskara, munduko plazan kokatzea. Hori da, nire helburua. Eta hori egingo dut, hori jarraituko dut egiten etorkizunean. Osea, herri honen ezoizko enbasadoria, nire arte zango nazala. Jakin behar dut. Hortik hori da, nire bihotzanen interes ekonomikoik ez, guain arte, eurotan ez, eta dolarretan, horatzen dut, dana, gara dizitzen azken bola honetan, eta pagatzen ditut zergak, estatu batuetan, naz euskatu. Gaina, zergak. Eta gaina, benetan, sorte handia, eukidana. Osea, azken batian, bizitzen bakizu ez, mogiolaik ez. Eta nire kasuan berriz, beste oportunitate bat, bigarren oportunitate bat egin nara bizitzen, universitatea montatzea, eta oso ondo sentitzen az, etxea. Egon banitz bezala ez, etxea, sentitzen az. Eta etxea. Hemen duzu, euskal kasua, eta giza garapen iraunkorra. Hori da nire mundua. Alde batetik konzepturik zaharrena, herria, geure herria, eta beste alde batetik konzepturik modernoenetariko bat. Giza garapen iraunkorra. Ez bakarrik agenda ekonomiko, agenda ekonomika eta soziala, eta enperamentala. Hoi da, nik egiten dutena, eta zeitzu horretan, hau da, nire lana momento honetan. Nire Rulet, guzta da, Stanfordeko universitatean,
esaten duna. Eta berak esaten du, gutxi bera, 5.000 hizkuntza herri daudela munduan. Eta berak esaten du, mende honen bukaeraraino, apenas geratuko direla 500 hizkuntza herri. Konturatzen gara zer den krisis ekonomika, baina ez atzean dauna, eta atzean dauna nire ustez da krisis kulturala, uniformizazioa, zertarako laguntzeko eredu ekonomikoa. Baina hau da atzean dauna. Eta gero beste alde batetik, demokrazia falta, beak Stefan Hesse, da proimenez, ez da? Baina beak esan zunean, frente a los peligros que afrontan nuestras sociedades, es tiempo de acción, de participación, de no resignarse, es tiempo de democracia genuina. Es kokiltzea, bizikita parte hartzea. Hor da, receta, gaur dauzkagun arazoak gain ditzeko. Ezen beste dute, Espainiako herri horretan esan zunean bere presidentiak, venga usted, España, va bien, aquí es posible hacerte rico de la noche a la mañana. Cultura de pelotazo, eta hori, nola itena. Baina zuk esaten baduzu jendeari, hemen posiblea dela, dirutza eukitea egun batetik bestea, gero, zergatik hain estrañoa korrupzioa ekonomiko eta soziala eta demokratikoa. Eta egunero, ikusten ditugu egun karitan, Marcesena, Marcenazarena, eta Ererena, eta ez dakit zenbat gauza. Oain dela, ez dakit zenbat mende ezan zuen konfusiok, cuando llegue la prosperidad no la uses toda. Eta guk erabili dugu, dana, baina ez guria bakarrik. Geure semea laben gana, ere, erabili. Egin dugu. Autokritika egin behar dugu. Kritika eta autokritika. Miedo, fracaso, sabores esaten dunean, el que deja fuera, pero no solo les dejará fuera, la verdad. Hau, hezkuntza munduan oso importantea da. Gero ikusiko dugun modua. Eta azken, oain arte, batez ere, gizonok idatzi dugu historiaren liburua. Gaizki, nahiko gaizki. Bada ordua, idazteko historiaren liburua gizonen eta emakumeen artean. Eta zentzu horretan kritikatzen dugunean emakumeen ganako tratutzarrak izan behar dugu garbi gizarteari hori ez da posible izango, tratatzen badugu desberdin eta horrela egingo dugu, adibidez, zure ikastuen duten hori ikastuen zu emakumea jaiotzeratik eta ni gizon jaiotzera. Eta izan behar dugu garbi gizarteari bestela kritikatuko ditugu ondorioak. Baina ez, atzera zauden bateak. Bueno, begira, zentzu horretan nik parte hartu nun emakume honekin Amelia Barrikartelen, Deustuko Unibertsitatean berdintasunaren jornada batian. Eta komentatu genuen berdintasunaren alde, egindako gauzak, eta momentu batian, Ameliari gizon batek esan zuen, atzeko bandetik, pero ¿qué queréis las mujeres? Eta bere genuen, ¿qué queremos? Pues esto, la mitad de todo. Hau da, daukagun argazkia, 2000, azken argazkia, onuk ateratako azken argazkia. Irakurriko gu. Gutxura gara 6.200 milioi pertsona munduan. 6.300 aproximadamente. 3.300 millones de personas viven con menos de $2 al día. 1.500 millones de esas personas viven con menos de $1 al día. Total, gutxura gara, la humilla, la postuen milioi pertsona, bizin da, $2 baino, etxe horrekin. Muy poco de volumen, Y ahora, desde luego, 2.400 millones de personas no tienen instalaciones sanitarias adecuadas. Pues algo de barros. Más de 1.200 millones de personas no tienen acceso al agua potable. Es decir, 2.000 millones de personas padecen anemia.
2.000 millones de personas no tienen acceso a medicamentos esenciales. 246 millones de niños entre los 5 y los 17 años trabajan. El 70% en condiciones peligrosas. Alrededor de 73 millones son menores de 10 años. Perspektiba eskartzeko. Pentsatzen dugunean oso gaizki da, Hau da, munduaren argazkia, Ez haztu. Favortik horrela, hau. 50.000 hau hiltzen dira egunero. 2.250 orduko. 21 minutuko. Gozez eta gaixotasunaz. Hori da, arazorik handiena jendearentzat munduan. 5 segundo ume bat hiltzen dela. Gurasoentzat hori da arazoa. Eta guk dauzkagun arazoak zeintzuk dira. Behar bada, gure seinalabek ez dutenean azken iPod. Hori da, soriotasun eza gure artean. Pentsatzeko da. Bueno, horregatik transizio egin behar dugu. Ekonomia kontzeptutik, etika ekonomiko kontzeptua. Arazoa ez baita askundea. Aurten adibidez, hazkunde ekonomiko izango da munduan, 3.5 gutxi bera. Hazkundea, populazioaren hazkundea izango da, gutxi bera, 1. Orduan, aberatzagoa izango da mundua. 2 puntu baino gehiago. Aldatu India, batez ere, eta arazoa da banaketa. Baina banaketa ez da arazoa hoen, lehenengo munduak. Porque hoen arte, pentsa, esaten dunean, 20. mendean izan zela hazkunde ekonomikoren mendia. Bikoiztu egin zelako ekonomia bider ehun handiz. Baina desberdintasunak ere bider ehun handiz. Orduan, arazoa itzen izan, hazkundea batez ere gure munduan izan zelako. Zein da arazoa hoen? Hazkunde ekonomikoa ez baita hemen. Goixi eta brik edo herri horietan, ez da? Eta ez lehenengo munduan, ez Europan. Arazoa ez da hazkundea, goixi eta banaketa. Baina hori ez da arazoa ez doain, ez 10. mendean ere. Arazoa ez da hazkunde ekonomikoa, goixi eta banaketa. Eta zein da arazoa guretzat, lehenengo aldiz, gure pastelaren xatia gero eta gutxiago dela guretzat. Hori da arazoa, Europarentzat, eta lehenengo munduarentzat. Baina arazoa ez da hazkunde ekonomikoa goixi da banaketa. Begira da, hezkuntza, formakuntza eta berrikuntza. Zein da arazoa hemen? Arazoa da hemen normalean asmatze eta ez akatz, edo premiatzea asmatze eta ez eta zigortzea akatzak. Eta orduan, hezkuntzaren sistema zer azpimarratzen du? Azpimarratzen du segurtasuna eta ez zormena. Ezin eskua da akatz penalizatzea. Porque penalizatzen badia akatzak zormena ere mozten da, hiltzen da. Kontuz gai horrekin. Zentro horretan, formakuntza klabea da gizarte batian ikusterik ezi. Eta etxenik esaten du modun. El mayor producto del conocimiento es el aumento de la ignorancia. Ignoranteak esaten du dendena, dandana dakila. Eta ignorantzia zentzu horretan, haunditzeko formakuntza edukirea duzu. Bakarrik zu jakiten duzu zeo zer, gauza bati buruz, jakin badakizu, ze ignorantea zare. Porque ignoranteak esaten dut dendena, dakila. Orduan, aumentar la ignorantzia, zenak esaten du modun hori da, hezkuntza sistema baten helburua. Esaten duena, nik uste oso garrantzitsua dela, bera,
ekonomiko premio Nobela da, ez da nina ezen moduan, bat isu, independentista, xenofobo, racista, eta bera premio Nobel da, eta berak esaten duenean, ez da independentista batek esaten duna, edo racista batek esaten duna, eta Nobel zari batek esaten duna, ez da, los países que más se han beneficiado de la globalización han sido los que se hicieron cargo de su propio destino. Errepikatzen dut, los que se hicieron cargo de su propio destino. Orduan garbi, eduki behar dugu ez da. Eta euskal kasua oso importantia da, nik egindako ikerketa programa batian, egonaz zuzentzen, azken lau urte horretan, estatu batutako bi unibertsitateetan, alde batetik Kolumbiako Unibertsitatean New Yorken eta George Mason Unibertsitatean Washingtonen, eta, ikerketa programa honetan ikasi dugu euskal kasua. Eta zein izan da konklusioa izan da. Defender la identidad, la cultura, la lengua, el derecho a decidir de la sociedad vasca no solo está relacionado con defender un proyecto legítimo de nación en un mundo globalizado. Defender nuestra identidad como pueblo, es defender nuestra economía, nuestro bienestar, es más, es indispensable para alcanzar el desarrollo humano sostenible. Nik ez dut esan, baizik eta momentu honetan ja, ikerketa proiektu batek estatu batuetan egin da. Hortik aurrera, hemen duzue, gaur egungo datuak, nahiz eta komplikatua izan gure egoera, konturatu behar zaite horretaz, ez da? Osea, hemen, estatu Espainiarran, lehenko postua, GDP per capita, da renta per capita, Espainia baino 34 gehiago, puntu gehiago, produktibitatea 29 puntu gehiago lehenengoan, nola ez, eta unibertsitatean daukagun egresatuak, Espainia baino 44 puntu gehiago, unemployment rate, desenplegu tasa, Espainia baino 41 gutxiago. Hemen dago, momentu honetan, azken datuen arabera, ikus dezakizue, guaitek geure barne produktu gornia per capita dela bigarrena, hirugarrena, guain ja, bigarrena zan 2008 urtean, 24 puntu gehiago, 14 puntu gehiago Europa baino, guain, ehuneko 30, Europa baino gehiago, hirugarrena, lehenengoa da Luxemburgo da hiri bat da, eta herri bat, Chile hiri bat, eta bigarrena Holanda, hirugarrena. Edozein kasutan, Europa baino, 30 puntu gehiago, kontuz horrekin. Frantzesek baino, 22 puntu gehiago, edo alemanak, baino, 9 puntu gehiago. Ikusten duzue? Horatzen duzue nik esan duna? Galdetzen duenak ez duela banatzen, kontsultatzen ez duenak besik? Oso curiosoa da. Aquí hemos pervertido la democracia. ¿Quién dividía? Quien quería preguntaros por dónde queremos ir todos. Curiosamente, quien no quiere preguntar porque ya decido yo por vosotros, ese no divide. Ese une. No reaccionamos con suficiente inteligencia y fortaleza, pero tenemos tiempo. Azken begira da, etorkizuna tradizioa eta berrikuntza. Ikustu dut, hor dagoela. Hor dago. Polinomio horretan. Eta etorkizunari begira, hau da, klabea. I más D más I. Etorkizunari begira. Ikustu dut, lehenengo parte honetan ikas dezegigu. Beste esperientzia batzukin munduan da. Hori bai. Ipinten ez badugu geureka, bakizu euskeraz kultura estatunak azezan, guk ipinten ez badugu gure nork ipiniko dugu. Eta hau da komunera. Joatea bezala. Zu joaten ez bazara? Alibio ez dela etxortzen, bezala? Naiz eta milioi bat komunera joatea, eta zu joaten ez bazara, gauza bera gertatzen da karekin. Eta guk ipinten ez badugu geureka, jai dugu, Jai dugu, ikas dezakegu lehenengo parte honetan, I más D más I.
baina ipinten ez badugu, jai dugu, bere-beretan. Bea da Montserrat Ibernau, bea da irakaslea London School of Economics, universitate horretan, esaten du el renovado énfasis adquirido por la identidad nacional, brota de la necesidad de una identidad tanto colectiva como individual. Este da, irten zailako mundu honetan. La política de identidad incluye un elemento progresista en la medida en que defiende a los diferentes, a los débiles, a un solo importante bada. Soldadea izango ez bagina, ez ginatekeela izango Euskal Herria. Eta kontuz, momentu honetan ere nik uste duzu oso garrantzitsua dela, hori gogoratzea. Solidarioak izango ez bagina, ez ginatek izango, ez ginatekelako izango Euskaldunak eta Euskal Herria. Kontuz, horrekin. Eta bukatzeko gozo dugu, gure puntu, erdien, baina mesedez Skype hori bat du. Bueno, eskerrik asko!